Alderdi Popularrak aurkeztu duen osoko bilkura honetarako mozio bat aurkeztu du, eta mozio horretan Getxo Antxokiaren proiektuarekin lotuta, nolabait alboan dagoen telefonikaren eraikuntzaren erosketaren alde adierazten da. Alde horretatik, bi gauza azpimarratu nahiko nituzke. Bat, ez da proposamen hau ez da berria. Noski, proiektu hau aztertzen hasi zenean, udaletik aztertu izen antzinako Getxo Antzokiri inguru horretan zeuden aukera guztiak. Eta alde horretatik hasi zen lanean, pixkat esparru hori zabaltzeko nahian, eta lan horren fruitu bezala atzean antzinako Getxo Antzoki horren atzean zegoen partzela bat erosin zen. Telefonikarekin ere kontaktuan jarri zen udala, eta hor elkarrizketa batzuk egon ziren, eta hor udalaren borondatea adierazi zen, eraikuntza hori erosteko nahian. Eta telefonikak azken batean ez zuen interesik adierazi saltzeko momentu horretan. Eurak gainera azaltzen zuten arazoak zituztela bertan dauden nolabait instarazio ekipamentu teknikoak beste alde batera eramateko. Arazo larriak zituztela nolabait erantzun egoki bat emateko aldaketa hori egiteko momentuan, eta beraz zaila zela behintzako eraikuntza hori ustea. Beraz, kudeaketa horiek nola ez ziren ondo irten, azken batean hartu zen erabakia udalak zeukan esparru horretan proiektua aurrera eramateko. Eta hori dela eta hasi zen proiektuarekin, hasi zen pixkat gure teknikariarekin, ez zuzen ere Eugenio Gandiak ezaguna den momentu horretako teknikaria hasi zen bere taldearekin udalerriko behar kulturalak aztertzen eta bar, hor zehaztu ziren zeintzuk ziren behar horiek, eta hasi zen proiektuaren diseinuaren kontratazioa bultzatzen, azken batean atera zen proiektua atera zelarik. Beraz, gure ikuspegia oso garbia da, nik uste dut garai horietatik honetara behin eta berriro proiektu hau osoko bilkuratik pasatu indan, behin eta berriro proiektu honen dimentsioak eta ezaugarri, oinarrizko ezaugarriak onartuak izan dira osoko bilkuran, alde horretatik Alderdi Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak posizionamendu oso garbia adierazi dute proiektu honen aldekoa, eta beraz, guk uste dugu jarraitu behar dugula proiektua bultzatzen, eta ez dela momentua orain dena berraztertzeko. Nolabait, Alderdi Popularrak planteatzen duen proposamen honen bitartez eta telefonikak orain beste borondate bat adierazten baldin badu, proiektu honen bertan behera ustearen aurrean agertuko edo geratuko ginatekerako, eta hori nik uste dut gaur egunean pentsa ezina dela. Beraz, ikusita osoko bilkura behin eta berriro proiektu horren alde egin duela, ikusita ere herrian elkarte kulturak proiektu horren alde egin dutela, ikusita proiektu hau zelako garrantzia duen Getxoarentzako eta Algortarentzako hain zuzen ere alde guztietatik aztertuta, bai alde kulturaletik ikusita, bai nolabait hirigintzaren aldetik, esparru hori hobetzera doalako proiektu honekin dudarik gabe, ikusita ere alde ekonomikoaren aldetik, gaur egunen inork ez du ukatzen nolabait ekimen kulturalak ere ekonomia dinamizatzen dituztela, eta ikusita behar dugula gure kultura sustatzeko, eta hain zuzen ere Getxoren ezaugarria den kultura hori gehiago bultzatzeko horrelako ekipamentu bat, gure konpromiso garbia gure ekipamentu horren aldekoa da, eta horretan jarraituko gara, ez da, guk ulertzen dugu. Ulertzen dugu inguruko osokide batzuk beste ikuspuntu ikuspegi bat edukitzea, eta errespetatu egiten dugu gainera, baina guk interes orokorra zaindu eta defendatu behar dugu. Argi dekogu Getxoren interes orokorrarentzako proiektua beharrezkoa dela, eta beraz jarraituko dugu bultzatzen. Eta egin ditugu ahalegin inportanteak azken batean inguruko auzokidei erantzun egoki bat emateko. Eta ahalegin horren ondorioz aldaketa nabarmenak eta inportanteak gertatu dira proiektuan. Ez da berdina hasierako proiektuan, 2007an aurkeztu genuna, eta orain daukagun proiektuan. Eta hor egon ginen, eta jarraitzen dugu auzokideekin lan egiten, entzuten, baina proiektuaren aldaketa haren prozesua muga bat eduki behar du,
eta llegatu dela modu horretara. Beraz, nik uste dute alegin importante egin dugula, aldaketak sartu direla, eta aldaketa garrantzitsuak sartu direla proiektuan auzoki entzuteko nahi horrekin, baina proiektua ja itxita zehaztuta dago, eta beraz, bultzatu behar dugu, eta obra hasita daude gainera. Beraz, aurrera jarraitu behar dugu, proiektua ezin du gehiago